Arratsaldeon eta ongi etorri berriro ere zinemaldia elkarraldietara. Babestoki moduko hau zinemaldian egunero erabiltzen dugun elkarrizketarako, beti ukitzen ditugu oso proposamen ezberdinak, gaurkoa Frantziako bat, Tunisiako beste bat eta beste bat Norvegiakoak, oso ezberdina dial elkarren artean, baina zerbait dute lotura beren artean. Emakume berezi eta indartzuen historia kontatzen dutena, hortaz esketan hasi horretik txalo handi bat taldeentzat. Gure lehenengo gonbidatua Damien Manivel da, Frantziatik dator eta gaur arratsaldean. Gaur arratsaldean Zabaltegin aurkeztuko du Los Enfants de Isadora, Isadoraren aurrak. Film honek abia buru hartzen du Isadora Duncan dantzaria eta koreografaren lana, eta berrinterpretatzen du beste modutan Damien, zu izan zara dantzaria, izan zara zinemagile, baina horretik nondik sortzen da historia? Oso gertaera zehatze jakin batetik sortzen da Isadora Duncanen biografian, ez da? Bueno, zinera heldu aurretik dantzaria nintzen, eta beti egin nahi izan nuen filma dantzaz hitz egiten zuena, baina ez da gauza erreza gai bati buruz, hain hurbil baldin baduzu niretzat. Orduan denbora pizka bat behar izan nuen, behin improvisazio batean dantzari batekin lanean ari nintzela berarekin. Dantzariak egin zuen oso keinu geldoa dinamika koreografo batekin, esan nuen keinu horrek pentsarazi zidan Isadora Duncanen heriotza mugimenduaz, eta zanean lagunari egin duzun bakarkako hura ez dut ezagutzen. Isadora Duncanek bakarko lan hori heriotza idatzi zuen bere bi alaben heriotzaren ondoren, eta oso dantzi zirraragarria da, unkigarria dantza horrek. Kontatzen digu amaren kapituloa alabei agur esaten diena, eta dantza honek 100 urte ditu, baina nik bihurtu nahi izan nuen zine. Beste batzue kontakizun bat oinarri hartuko zuten, nik hartu nuen bakarkako dantza hura. Oinarri hartuta keinu horiek, 100 urte dituzten keinu trinko unkigarri horiek, 100 urte geroago nola jarraitu dezaketen bizitzen gorputzean, eta lau emakumaren bizitzan. Hortaz, lau emakumaren atzete jango gara beraiek dantzatuko baitute. Lau pertsona horiek dira ikus ditzagun irudiak, gaur egun esaten dudan moduan Zabaltegin aurkeztuko baitute. Après la mort de mes deux enfants, je cherchais à composer une danse. Mais je ne trouvais plus le courage de faire le moindre geste. Lau emakumeak partaide horiek zelan edolan etapa ikuskizun bateko parteetan hartzen dutena, koreografiatik hasita eta ikusleen ganaino, lau pertsona zuk antzerki lan hau estenaratu zenuen, hemen fikzioa eta dokumentala nahazten dira. Biak egin zenituen, fikzio bat sortu zenuen, abian jarri zenuen benetako historio bat horren inguruan olako gauza gertatzeko hurbilago daudenak. Bakarkako dantza hau orain zati bat ikusi baitugu, gelditzen zaiguna da testu bat, musika partitura bat el modukan keinoak eta dantza mugimenduak aurkezten dituena, besterik ez. Ni pelikularen lehenengo partean hitz egiten nola partitura biaburu hartuta, neska gazte bat azten den
keinu horiek deszifratzen bigarren partean hitz egiten dugun transmisioaz, nola 50 urteko gorafa batek nerabe bati helarazten dizkion eta nola dantzarazten dion hirugarren partean hitz egiten dugun ikuskizuna ikusten duen pertsona batez, oso unkituta doa emozio horrekin, keinua filmearenak, badakar nola bakarkako dantza hori heltzen den eta nola bakarkako lan horrek beste bizitza modu bat hartzen duen eguneroko bizitzan, eta gero ikusleak ikuspegi eta ibilbide horregatik jasotzen du, kontzeptuala eman dezake horrela salduta, baina denak adoratzen zaituztek ikustera jateko. Espero dute spoilerrik ez egitea, baina inoiz ez da ikusten bakarkako dantza zure lehenengo partea, entseguetan, nola koreografa deszifratzen dituen bigarren parte batean entseguak, eta gero elipsis moduko bat dago ikuslearen garaino. Aurpegiak ikusten dira ikuslenak, beraiek euskizun hori ikusten duten bitartean, baina guk inoiz ez dugu ikusten, indarrean irabazten du, baina zergatik erabaki gogor hura, ez du hura. Ideia zen, inoiz ez zen izan hura dantza hori dantzatze da interpretatzea Isadora Duncanek egingo zuen moduan duela 100 urte, kontua ez da ikuskizuna erakustea, maitua gauza da ikustea nola lantzen diren keinuak, nola berraurkitu keinuak. Krokiz moduko bat da, keinuen krokiz bat, eta pilketa horrek sortzen du unkidura. Beti nahi izan nuen ikusleen aurpegiak filmatzea, unkigarri eruditzen zaizkit aurpegiak, eta horregatik erabaki nuen film honetan egitea, Isadora Duncanen mail mina alde batetik, eta azken ikuslearena ere mina, zerbait katartiko izan daiteke artea tragediaren aurka. Le film parle de ça. Horretaz hitz egiten du filmak, hain zuzen ere, nire ustez arteak lagundu dezake drama hori gainditzen. Ez dut uste artea zail bagaitzak, baina bai aurrera egiten. Filma Frantzian errodatu da, baina koproduzioa hartzen da Hego Korearekin, Sun Jun zinemaldarekin, ze harreman izan du eta ze neurritan lagundu dizu? Ze neurritan lagundu du hau egiten? Alors, cette coproduction... Koproduzio honek John Yuko zinemaldearekin ezinbesteko oinarrizkoa izan da, horri esker behartu genuen, ni ere produktorea naiz nire filmena, filmak egiten ditu oso diru gutxirekin, eta entzun nuenean zinemalde honek beka edo diru laguntza bat proposatzen nuela, nire burua aurkeztu nuen eta lortu egin nuen. Eta nire moduko realizatzaileentzat, oso aurrekontu txikiekin lan egiten dugunentzat, nora ezekoa izan zen konfiantza lortzeko. Nora ezekoa behar bada filma egingo nuen, hala ere, baina asko zere denbora gehiago beharko nuen. Filmak ikusi ondoren elkarrizketa honek aperitibo moduan erabiltzen dugu, filma gaur arratsaldean botako baitut eta bakaleran nik badakit. Zoragarri izango dela, oso propoen ezberdina eta sentsibilitate zoragarriz, eta zorte handia opa dizuego proiektua berez definitzen mandu, eskerrik asko Damien, eta espero gozu berriro ikustea Donostian. Bueno, pues nuestra segunda película... Gure urrengo filma gaurkoa, bigarrena, Tunisiatik dator, atzo aurkeztu zuten zuzendari berrien atalean, hemen daukagu zuzendaria Jile Bulleman eta aktoreza protagonista osoa Jean Sabri, filma da Noraren ametsa, lehen komentatu dugu unkituta zeundetela jendeak erantzun diol moduagatik, nola joan ziren atzoko edo gaur goizeko proiektzioez, gaur beste bat egon data. Zoragarri izan da, hitz baten berriro esango nuke. Errealizatzaile bat entzat ez dago zaberik ikustea hanbeste ikusle, eta txokoa oso unkigarria izan zen, erabat txalotu egin zuten,
batzu negarre zeuden, eta esan zuten bai ondo lortu dugu unkitzea, gauzak kontatzea, eta gaur goizean zora garre izan da, bueno, behatzetareetan zen oso goizeki dira, esan dute guazen film bat ikustera, behatzetareetan, baina zeron eta berro eta mar lagun zeuden, bai. Benetan zinezaleak daude hemen haien artean daude eta gaur goizean ere zoragarri izan da. Oso unki garria, oso sentipen positiboak heldu zaizkigu. Ezin dut besterik esan, oso harrera ona egin diote ikusleek, Europako gure lehengo ikuslea dira. Toronton estrenatu genuen eta zuek izan zaiten lehengo europarra filmora ikusten. Oso tuneziarra da, baina unibertsal aldi berean. Kontatzen du emakume baten historia. Toronton ikusi genuen hemen ere bai historia eta pertsonaia oso ondo ulertzen dutela. Eta horre gogoa ematen digu erakusten jarraitzeko bai Tunisian eta bai mundu arabiarrean ulertu dugulako bai lortu dugula unibertsaltasun horretara heltzea eta bai atzo eta bar goizean ikusleak zoragarriak izan dira. Oso film egunkagarria, errebindikatzailea, kontatzen du historia bat, senarra kartzelan duen emakume bat, bere bizitza berregin nahi du, beste bikotekide batekin eta lege galarazten diote. Oso onki garria da, benedik ez dakit planteamenduan hasieratik baute zegoen, ez da bai da sortzeko asmoa emakumeak Tunisian duen zapalkuntza horren gainean. Oui, alors c'est pas... Badira, bi kontu film honetan, dibortzioa erreza da dibortziatzea Tunisian ba, eh? Hor legeak gure alde dago, beste Europako beste herri batzuetan baino hori legearen ikuspegitik, baina bada beste lege bat, gero, bai, hemen gizonak bikote osoa adulterioa egonez gero, biak doaz kartzelara, amorantiare bai, kartzelaratu hori hala gertatzen da neure herrian. Egia esan ez da film bat lege baten inguruan egindako, film hau egin dugu kontatu nahiguelako gizaki batzuen bizitza. Ikusi nahi genuen nola gizaki batek erantzuten dion amoderen aurrean, jelosiaren aurrean, nik zuzendari naizen aldetik dudan jakin mine, baina lege horiek hor daude. Egon badira eta ere bile izan ditugu gure dramaturgia sortzeko, beraz, bai, bazen asmo bat, gai hauetaz hitz egin nahi genuen, planteatu nahi genituen, ez da bai da hori sortu nahi genuen Tunisian ere, bai, ikus ditzagun irudi batzu, uste dut, hasierakoa dela. Edo malkadaian eta jemeli, talbeta marina maten kertu. يا أخرى غمرة حبي سيدة سرقة زدلة تحيب شو قاعدك معهم؟ سمحني وقتيش تعيني في الجلسة؟ أربع أيام أخرين قتيل يوم شهر اليوم خمسة في الشهر رجلك في بيلو؟ Ikusi ditugu bi protagonistak bikotea sufretzen ari dena zapalkuntza legearen eta zapalkuntzarena. Nik ez dakizu begia horren ez zenituen inguruko emakume batzu pertsonaia hauek sortzeko orduan, edo ze referentzia motara bide dituzun pertsonaia indartsu hau sortzeko, ama bat da, emazte bat, emakume maitemindu bat, erpin askoko pertsonaia da, hainbat aldetakoa. Oui, alors j'ai pensé à moi en tant que femme. Nire buruaz, pentsatu nuen emakume moduan eta sortze ditudan emakume guztien berarengan jende. Zergatik film hau elkarrekin egin dugulako eta hurbildu gaituena da omenaldi bat egiteko asmoa. Normalean erabiltzen ez dana, emakumen barruko bidea, amak, emazteak dira, bizitza bat badute, zenbait kulturatan bizimodua zapaltzen duna, baina ez da Tunisiako kasua, ez da danadala horren kasua.
baina patriarkatuaren kultura orokorrean askoz ere gutxiago barkatzen du emakume baten adulterioa, askatasun hori gutxiago barkatzen dio. Beraz, nik uste dut emakume guztia dene pasatzen dute aldi batetik, dena zalantzan jartzen dutena, zalantzak izaten dituzte amak direnean, transizio fenomen hori gertatzenean urrengo belanaldiarekin, denak igarotzen dira artik, eta emakumeek gizone baino areago sakrifiziak egin behar dituzte, beren bizialdian, hain zuzen ere, ama moduan duten egin kizuna betetzeko eta zalantzak esate dituzte barruan emakume moduan eta zineak ez du gehiek hitz egiten horretaz, bai badira adibideak, baina nik uste dut gehien gustatu zitzaidana Hinderen filmean zen berak emakumea berakosten digula emakume indartsua, baina aldi berean bakarri sentitzen dena galduta, gizuna bere inguruan hartaz abusatzen dute, maite minduta dago, desia ditu, baina poliziaren eszenan ikusten dugu nola emakumea guzti sartuta dagoen gizonen mundu horretan, eta gizon hori guztiek bere neurri baten aprobetsatzen dira hartaz. Emakume indartsua da, baina ahulaldi beren eta indarra bere ahultasunetik dator. Eta hori da gizonen mundu horretan horrela dagoen gauza bat. Oso erritmo indartsua, harina thriller baten modura montatu dago, naiz eta intimista barnerako izan joko bikoitz ba. Poliziaren ustelkeria hitz egiten du, ia suspensea duena eta trama principalak hor eukitzen du ikuslea pertsona horien historia kontatzen duenean itxatze eta pentsatzen dut oso erabaki kontzientea dela eta behar bada. Ez dakit thrillerren bat edo thrillerren teknikak hartu zenituen ez dut esango nola amaitzen den, baina esango nuke gorantza doala. Bai, hala da. Filma egin aurretik, ni nahi nuen maitasun historio bat eta pasio historio bat landu, baina aldi berean suspensia egotea nahi nuen, planteatzea zer gertatuko da segundo bakoitzean nahi nuen, bai, hori hor egotea. Hasieratik bertatik egon zen, gidoia idazterakoan, muntaketan gauzak dosifikatzen hasi ginen, astiro, nola bizi segundu bakoitza, planteatuta ze gertatuko da orain, bai, hori zen asmoa hasieratik. Gizonak hor aurrean daudela, egia da gizonen eta emakumeen arteko egoera eta ezberdintasuna ezberdina da. Iruditu zaizuen begiratua ulerkorra izan dela. Saiatu zarela pertsona jauiek ulertzen dena direla biktima horre, egoeraren biktimak. Asko gustatzen zaidana da ez direla manikeoa. Ikusi dolako gizon batzuk ere biktima dela, ikusi dut orain mundu osoan eta pentsatu dutu nezen birplanteatu behar da maskulinitatea beste modu baten. Bai, izan ere hala da. Nire bi pertsonaiak, bi aktore maskulinoak gizonezkoak oso garrantzitsua dira. Lehenik eta behin, zerbait garrantzitsua pertsona bat sortzen dugunean, idazten dugunean gidoian importantea da, nire ustetan oso hurbil gelditzea gugandik gizaki moduan garenetik. Gizaki garen aldetik gure barruan ditugun unkipen gorroto hori guztia dendena barruan dago, baina gero bakoitzak dosifikatzen du beste modu baten, erantzungo dugu bakoitzak gure modura unkipenen aurrean. Nola azaldu, ez nago pertsonaia lauen alde bizitzarri lehen dutzen zaitu hori ez dela gertatzen dena gara onak eta txarrak batera, hori guztia gure barruan dago eta gidoitik bertatik importantea zen horri denari eustea, dena daude presa, denen maite dute filmean modu ezberdinetan,
Senarrak ere maite egiten du, salatu zezakeen, ikusten ditugu ustelkeria eszena horiek, emaztea bidal zezakeen kartzelara, baina erabakitzen du ez egitea, amorantea, nerabe baten antzera dago maite minduta, eta behar du freskotasun bai, amaieran denak dira egoera horren baituak, polizi sistema horrena. Zuen proposamena, berriro esaten dut, barnerakoia dela, baina iaia trama poliziako indartzua daukala, zuzendari berrien atalean orkestea eskerrik asko bioi gure artean egoteagatik. Eta Tunisiatik gure azkenengo geldialdia Norvegiara gatoz, hitz egiteko disko filmaz, hemen daukagu zuzendaria Jorun Mikkelbust Siversen, ez dakit ondo euskatu dudan, eta protagonista Frida Petersen, eskerrik asko bioi hemen egoteagatik. Hasieran esan du proposamene bazeukatela hori emakume indartsuak saiatzen diren aurrera egiten, hemen dauden egoeratik ateratzen bera, protagonista gaztea, historio guztia girotuta dago, Elize Pentekostaletan, Norvegiakoan, oso deigarri iruditu zait, orain ikusiko dugu zein den hurbilketa Jorun. Gustatuko litzaidake lehenengo eta behin kontatzea, zergatik erabaki duzu filma girotzea horretan, eta ez dakiz zein dar duen oraintxe bertan Eliza mota horiek, kristauak Norvegian. Hau, nik egin nuen, ni ernatorrelako, engor horretatik, ni ernaiz azti Eliza Pentekostal batean. Beti saiatzen naiz historioak idazten, zein den botere harremanaz eta pertsonen arteko talde txikietako botere desorekak eta boteke harremanak, eta iruditzen zait interesgarria dela aztertzea nola konsideratzen dugun fedea, erlijioa gure gizartean, Eliza, hainbat Elizatan nola gertatzen den. No, hori zen nire interesa, Norvegian Eliza Pentekostistak oso ugaria dira, badaude predikatzaileak, edabidetan ere agertzen direnak, eta telebistan ere agertzen dira, predikua egiten eta gainera dirua eskatzen dizuten, dirua eman behar diozu doantzan, Eliza horiei taruitzen zitzaidan oso bitxianik, sistema hori aztertu nahi nuen, nola antolatzen diren, Eliza horiek nola batzen duten dirua, eta nola erakar dezaketan nahi errezain bat pertsona, haietako asko oso egoera zaurgarrian daudena, aurrekin dauzkate harremanen familiak ere erakartzen dituzte ikertzen, hasi nintzen, eta konturatu nintzen oso Eliza modernoa diela. Eta inguru horietan, esaterako pop kontzertu batera zoaz, hau estatu batuetan hasi zen eta munduko beste toki batzuetan, mesatara joatea da, festa batera joatea bezala, Eliza modernoak dira, kultura pop, estetika pop samarra dute, baina azkenean inguru erlijiosoie guztiek antzekotasunak dituzte, euren ideia delako zure sinismen pertsonala barnekoa jainkoarekin lotzea eta diruaren bitartez. Dirua eman behar duzu kide izateko, oso arazotsua iruditzen zait kontua. Badira oso egitura hierarkiko oso markatuak, oso nabarmenak. Eta azkenean bada Eliza erradikal bat, eta horretara sartzen da Miriam, nik ez nekien oso gauza larria edo erradikala zen, ez nekien zenbateraino zegoen edatuta herrian, oraindik bada eta Norvegian, oraindik ere erantzun dut luzegi, Eliza Pentekostala dira, baina hurbilketa daukate, gaztengana hurbiltzen dira oso modu popean, irudietan ikusiko dugu.
to work with. And the winner is Miriam Hanna. Det är fantastiskt att du är här så vi kan samlas om den helige ånd. Jag blir så glad. Det är VM snart och sånt där. Ja. Det är väldigt bra. I was looking for Jesus. Jag har fått alla kort. Nu har jag spelat riktigt den. Han har nog helt egen planlagt för dig. Bueno, una estética muy moderna. Oso estetika modernoa eta pertsonaia txapelduna da disko dantzan, baina disko dantza diskoan da hain zuzen ere nola gertatu zen prestakuntza. Isidora hitz egin dugu legon, orain alderdi erlijiosoena pertsonarena eta gero prestakuntza. Prestakuntza fisikoagoa, pertsona jarena. Uste dut. I prepared myself for the character by. Bueno, pertsona ja prestatzeko. Jorunekin hitz genuen, zuzendariakin berak ikerketa aurrekoa egin zuen, Elizen ingurukoa, eta disko dantzaren ingurukoa, hortaz, pertsonaia prestatzeko, batez ere zuzendariakin izandako elkarrizketen bitartez izan zen, baita, pertsonaia eskuratu nuenean, hasi nintzen Osloko eliza batzuk bizitatzen. Eta hainbat apaiz, predikatzaile eta pertsonarekin hitz egin nuen eliza kutsitakoak azkenek. Baina hitz egin nuen jende askorekin pospozi daudenak eliza horien barruan, asko lagundu zean, horiek ezagutzea. Ez nuelako bat ere ezagutzen ni mugimendu erlijio mugimendu horiek historia hauek. Eta egia esan behar da benetako gertaera diela hemen kontatutakoak. Eta disko dantzarako entrenatu behar izan nuen eta ariketa asko egin behar izan dituen ariketa mota ezberdinak ikasi ahal izateko. Papera lortu eta handik aste betera zen nintzen, entrenatzen, coach entrenatzaile batekin, disko dantza irakasle batekin, eta bera da filmeko dantza irakaslea, eta ordan da lehiaketa bat da, disko dantzarena, eta nik lortu nuen txapelduna izatea. Eliza Pentekostalak eta disko musika elkartzea, noiz bururatu zitzaizun elkartzea. Inoiz edo ben izan zinen beldur bat ez etortzearenak. I've been working as a video artist in many years. Video artista moduan hainbat urtean lan egin izan dut eta argazkian. Eta egia zan, asko lan eginda nago disko dantzarena dira, inguru itxiak dira. Ingurugune itxiak elizak ere ba, pentekostalekin gertatzen den moduan. Bi aldeotan, bi muturrak egoten dira. Bi muturretan daude bai erlijioan eta bai dantzan. Nik uste dut oso ondo elkartzen dira bi narrazio lerro horiek simbolikoki ere. Lehenik eta behin badakegu eliza erradikal horiek hitz egiten dutela nola sartu behar duzun bide estutik ez bide zabaletik bide zabala. Euren ustez, diamante, zurrez eta dirdiraz beteta daude. Torri deabruak gainditzen du bide zabaletik infernura zoaz. Bide estutik janezkero zoikur poleta da bertutera zoi da eliza horien, erlijio horien teorietako bat. Nik horiek biak, nahaztu nahi nituen bi gaiak, eta ikerketa egiterakoan,
dantzariekin askotan elkartu nintzen eta jende askok dantza egiten du elizetan mozorrututa, bueno, euren jantziekin esan nahi dut. Zenbait eliza modernotan dantzan eta kantari aritzen dira eta gauza horiek existitu egiten dira. Interneten ere egin nituen arakatze aldi batzuk, hainbat kontzertu eta ikuskizun baitago Oslon antolatuak. Ikuskizun, musika ikuskizun ikaragarri baten egon nintzen, showak erakusten dituzte, dantza gaur egungo dantzaren ingurukak, ez dut esango oso sexualitatua dagoela, baina pop kultura oso sartuta daga, gauza modernoa da gazteak erakartzeko. Zure pertsonaiak presio handia jasaten du, bikaintasuna lortu nahi duelako bizitzan eta dantzan, presio handia du, fraka, porrot egin nahi ez duelako, zuk izar handia zara, telesailei esker, hainbat jarraitzaile dauzkazu Instagramen, inoiz edo behin sentitu duzu presio hori famarena. Everything happened very fast. Egia esan, dana oso arin joan da, bat batean, jarraitzaile asko lortu nituen, baina naiz presionatuta sentitzen gizarte sareetan. Egia esan, pertsonaia nagusia ikur bat da nire belaunaldikoena. Ni Instagram belaunaldikoa naiz, artista moduan hor jaio izan naiz. Eta nire belaunaldikoen kontu tipikoa da, ohikoa. Pertsona batzuk bai oso presionatuta sentitzen dira, sare sozialengatik, eskolan ere bai oso goiz hasten da hori dena. Estetikagatik ere bai, fisikoagatik, inoiz ez da gertatu orain bezain beste fisikoaren presio bideura. Nik inoiz eben sentitu izan du, gazteagoa nintzenean. Akasgabea izan nahi duzulako, lortu nahi duzulako mundu guztiarekin ondo gelditu, ondo egon, baina pertsonaia emakumena da gaur egungo neska askoren modukoa dena sentitzen dugu presio hori. Oso toki askotatik dator eta gainera jainkoa eta eliza gaineratzen baditugu irudi horiekin presioa asko zere handiagoa da. Bai, oso kontu komplikatua. Jorun filma aurkeztu izan duzu. Kontu bat ahaztu dut, galderan nita zen ez jainkoari buruz. Jakin nahi nuke zein presio izan duzu filmea proiektatu duzuenean. Nik uste dut oso giro zoragarri izan dela, ikaragarria, ezin ederrago izan da ona etortzea, eta gainera galderei erantzutea, ore handia da, entzutea jendeak zer esaten duen, haien iruzkinak entzutea ere bai, nire zirrera izan, zoragarri izan da, ni gomendatzen dizue dene filma merezi duelako, begiratu hor film guztien ordutegiak eta kiniela, eta apuntatu haietako edo zein, hiru proposamen horiek zoragarria direlako, zinez gaitzak eskarrik asko denoi, gurekin egon izanagatik zuei ere hemen zautelako, eta bihar ere elkartu gaitezke, eta kanpotik usten gaitu zuenok, jarrai gaitzazue ere aurrerago, elkarraldi hauetan, zinemaldiko elkarraldietan, eskerrik asko.